Leioako udalak, Hasten elkartearekin lankidetzan, dibertsitate funtzionala duten Leioako bizilagunen ongizatea eta bizi kalitatea hobetzeko diseinatutako kirol programa eta zerbitzu ugari eskaintzen ditu. Arreta eta orientazioko zerbitzu pertsonalizatua eskaintzen dugu, non laguntza beharrak banan-banan identifikatzen ditugun, pertsona bakoitzaren izaeraren arabera. Saioak, gorputz eta kirol jarduera egokituan espezializatutako langileek zuzentzen dituzte, kalitatezko arreta ziurtatuz eta parte hartzaile bakoitzaren erritmoak errespetatuz. Leioak, besteak beste, honako hauek eskaintzen ditu. Osasun Hasten, desgaitasun fisiko edo fisiologikoren bat duten 30 urtetik gorako pertsonentzako entrenamendu funtzionala. Eskolaz kanpoko eskola egokituak. Hala nola igeriketa, multikirola edo fitness 6 urtetik gorakoentzat. Laguntza inklusiboak. Udalerriko kirol eskaintzan eta kirol klubetan parte hartzea errasteko. Herritarrei irekitako ekitaldi komunitarioak. Dibertsitate funtzionalaren arloan sentsibilizatzeko eta pertsona guztien gaitasunak ikusarazteko. Zerbitzu eta aukerei buruz gehiago jakin nahi baduzu, jar zaitez gurekin harremanetan telefono zenbaki honen bidez. Leioa gizarte inklusiboago eta aniztasunarekiko errespetuzkoago baten alde mugitzen da.